Gipuzkoa eta Bizkaia aldean, festa eta erromeri guztietan entzun den soinutresna dultzina da. Bizkaiko Arratia Bailaran, Bediako herrian eta Barrueta auzoan gaude. Gurekin, Juan Aiesta Urkidi, Euskal Herriko dultzineru zaharrena. Orain dela 93 urte jaio zen, hemen Bedian bertan. Eta 13 urtekin hasi zen dultzina jotzen hemen inguruko festa eta erromeria guztietan. Inez, Juan Aiesta Urkidi, Bedian jaioa, da Bedian hasie. Da 15 urtegaz hasi nintzen dultzina ikisten. Da hau beti segiten dut erremeritan, da lixen leku guztien. Zeinek erakusi zizuen dultzina jotzen? Demetrio Artetxe, berriz guztemia zan bai, hemen bizitzen. Eko zan ehonde bide irukitu, altu eta fuertea. Baina gondo joten. Domekatan, domeko batzuetan joten nintzen bera, nafitea edo joten bera, eta batera, eta gero bi joten ginen erremerin batera. Erremeritan lehelango kobratzen txakortxikerra. Gantzaldi bako txeko. Da gero urtaskoan txakortxikerra. 5 centimos, da gero zera txakurran dira zeuden. Da orduan apurbet. Orduan. Juan Aiesta, gaur egun ere, oraindik noizbehinka, dultzina jotzera joaten da toki batzetara. Eta berarekin, Agustin Alonso gaztea, kanborra jotzen ibiltzen da. Guk entzun dezagun, zenbait doinuak joko dute orain bien artean.